Gauza de Mikel. Oso, ondo, hemen, pixkat lehatuta egiazateko gaur. Baina, ondo, gustora. Zuek, bueno, zuek bestala, eh? Ondo, bai, etxan sartuta, eta, bueno, ez dakik egitzen godu gara egoera gozo desberdina dian, horre edo hemen, edo Jerusalem, ez Jerusalem ez zaude, ez, imaginatzen den. Bai, bai, etxan. Etxan zaude, oso ondo. Bueno, zure webunean, aipatzen duzu, sarrera batean, 2007an, bloga ireki zenunean, sarrera bat idatzi zenuela Salama Aguri izenekoa eta bertan esaten zenuen. Kazetari, freelance eta bidaiari amorratua. 10 kiloko motxila bat bizkarrean eta orain ordenagailu eramangarri bat. Beti boltsa prest dudela albiste dagoen lekura salto egiteko bidaiatzen dut. Inork aurkitu nahi banau, pila dezala hiriko nargile erretzailerik ospetsuena. Eta negongo naiz, kuaderno batekin eta sagartabako pibo bat baten berri ematen. Nire beldurrik handiena da mugitzea egokitzen zaidan herrialdeetan operatzen jarraitzen duten Tupolev 154 horietako batean egan egin behar izatea. Gaur egun freelance izaten jarraitzen duzu, egia ETB edo Bozentorentzako kolaboratzen duzula, lehen aipatzen zenuen 10 kiloko motxila eta ordenagailua, orain, bueno, irakurrietero baino 24 kilo materialare handitu egin dela. Nola aldatu da zure lan egiteko modua? Urte guztiak hauetan zehar konfinamenduaren aurretik eta konfinamendu garaian nola izia lanean hain momentu honetan? Bueno, eta ez dut erretzen, oro oso aldaketan. Eta ez dut erretzen, egia da, hori da, hori. Osa, que ya ez gun, bueno, agian egon gona ez zolako toki batean, baina orain ja narri erretzeko toki horiek ez dira niretzat, ez? Ke gehiagi egoten da. Ke gehiagi. Baina, bueno, nola aldatu da, konfinamenduarekin bereziki, bueno, telelana edo esaten dena, aspalditik egiten, beraz ez da gauza berria izan niretzat, berriena izan da, ba txikiak etxean eukitzea, ez, ni hori izan da aldaketa nagusia, eta askotan bazaia da, ez, kontzentratzea, eta baita beraien etxeko lanak aurrera eramatea, ba pixket hori, ez, ni beti ohituta naiz bakarrik egoten, bakarri lan egiten, eta une honetan, ba, bueno, da, beste komuna txiki bat sortuta daukagunez etxean, ba, dara guezala, ba, komuna horrekin ere, ba, beste lan motak sortzen dira, ez? Hori izan da aldaketa nagusia, eta gero noski, ni niretzat mugitzea ezinbestekoa da. Ez bakarrik Israel eta lurralde palestinarren artean, baizik eta ba, Siria, Irak, Egipto, Turkia, eta ez dut pentsatu ere egin nahi, nola izango den urratxo hori, ez? Noiz hasiko dira bioiak berriro mugitzen, nola izango dira muga zeharkatzeko prozesuak, bueno, etorriko da, ez, prozesu hori, unen batean etorriko da, baina momentu hori, ez, bi aldaketa handienak hori dira, azteko etxean dugun egoera, eta bigarrena da hori, ez, buruan daukadan, ba, kezka hori, nola izango diren mugimendua hemendik aurrera. Eta hirugarrena esango nuke, oso, ez dakit, aprensiboa naizenez, hemen ere, gu, bueno, prentsa txartelarekin, ez dago arazorik mugitzeko, eta lan egiteko, eta bueno, hiri batetik bestera mugitzeko, baina, ezakit, nola baiteko errespetoa sentitzen duzu, ez? Bereziki hemen foku nagusiak ultraortodoxoen, muturreko erligiosoen, auzoetan dauden, eta bertan lan egitea, ez zait bat ere, ez naiz bat ere erosoa sentitzen, ez? Eta erosoa sentitzen. Ez, virus honekin ez naiz sentitzen eroso etxetik kanpo. Ultraortodoxoak aipatu dituzula, gaina, bueno, zure leiotik eta viralizatu dituzu irudi batzuk, ez, ikustezian adibidez, bideo batean, kotxe batean, nola, konfinamendu garaian umeekin pasiatzen, ez? Bai. Zer dara, mate, beste modu batean, daie? Bueno, haina ez argazkiak atatzen, bai, eta jendeak esaten di, baina, nun bizizean, mea xarimen, ultraortodoxoen auzo batean, ez, nint bizinaiz musaran, erdi gunean, gertatzen dana, utartu dozoek beineta berriro apurtzen dutela konfinamendua, beraz, ze argazkiak atako ditu den, katuak edo utartu dozoak. Noski, egunero utartu dozo bat asaltzen da, ez, dume bat, aiki bat, edo ama, eta gaur bikote bat asaldu, ez dago besteri, besteak etxean dote sartuta, hauek ez, hauek ez dute respetatzen, eta horregatik, hain zuten ere, bihurtu dira, ba, infekzio foku nagusia, ez. Aipatzen zenun, lehen zure beldurra hundietako bat zela, Tupolev 154 horietako batean egan egita, gaur egun zein da zure beldurrik hundiena, unio honetan? Tupolevza, ilusin zaharroiek, asko maite ditut, horako soviet garaiko
abioiek eta kotxeak eta abar, eh? Baina olako bidai bat egiterakoan egiazteko oraindik nahiko hegazkin bat hartu aurretik bi aldiz pentsatzen dut beti segun ze konpainiarekin eta noiz tokatzen zaidan, ez? Hemen oraindik hankaz gora daude konpainia asko eta kontuz ibili beharreko asuntua da. Baina, bueno, beldur nagusia agian une honetan nire beldur nagusia dago etxean, ez? Nire txikoak nola dauden, orain arte beti kezka puntu nagusia gu izaten ginen, ez? Hemen gaudenez, ekialde hurbilean gaudenez, eta zuek kanpotik pentsatzen duzu hemen gerra erdian bizi garela egunero, ez da horrela. Baina, orain gure kezka nagusia, ba justo kontrakoa da, ez? Gu gaude kezkatuta, gu deitzen dugu egunero etxea, eta gu gaude, ba hori, nire etxean, eraman, bizi dira gandibia sainen, edadetuak, eta noski, ba beste kezka batzuk, beste ikuspegi batekin, ez? Ikusten dira orain gauzak eta gure arreta puntu nagusia duare gabe etxean dago, ez? Etxean dago. Eta berez, jada, bueno, nahiko konpulsoa den gune batean, Jerusalemen edo inguruetan, berez nahiko konpultsoa dena eta nahiko gatazkatsua, une honetan konfinamenduaren kontua nola eramaten ari dira? Aipatu dituzu ultra-ortodoxak, baina orokorrean nola izaten ari da guztia? Oso aldera ona. Ba, Jerusalem, azteko ez da hiri bat. Gutxienez daude lau hiri. Alde batetik daude ultra-ortodoxoak, bere munduan, bere auzoetan, poliki-poliki ari dira zabaltzen, hori da problema, ez? Igual, auzo batean okritzen duzu kale bat, edo eraikin bat, ultra-ortodoxo beteta, hori arazo bada. Baina, bueno, hori da hiri bat, gero beste hiri bada judu, ez duke laiko esango, baina judu ultra-ortodoxoak ez direnak, baina religiosoak dira, eta zionistak noski. Gero, hirugarren Jerusalem, arabiarrena, Jerusalem ekialdea, nahiko uniformea zesmo duke, eta laugarren aldezarra. Hau die, lau hiri, baino, izen bat esaten dugu Jerusalem, ez? Kau, nola antolatu hau, ez zin da antolatu, indarrak, ez indarra behar da antolatzeko hau, eta horrela antolatu dute. Checkpointak, militarrak, eta paramilitarrak, hau da, border police, edo, bueno, bertako guardia zibil, izango baliz bezala, ez? Normalean, armada eta guardia zibila nune goten dira, beti alde arabiarrean. Ba, horrein gontan ez, horrein gontan zabaldu egin dira, eta hau zontrartu auksua kontrolatzeko esate baterako, guardia zibila, bertako guardia zibila dago, bazte guztietan, bestela ezin da hori kontrolatu, ez? Ezin ezkoa, indarra izan da erabili dutena, eta ben gertatzen dena, ba, oituta daudela, bai alde batean bestean, hemen armada normalean beti zabalduta dago, edo, bueno, paramilitarra hori zabalduta daudenez, eta indarra izan da bide bakarra, bereziki autortodoxoen guneetan, ez? Alde arabiarrean, egia esateko ez da gehiagi errespetatzen, eta poliki-poliki hartu dute serioa virusaren historia ikusi dutenean, benetan kasuak hasi direla, baita bere zonoietan, bere auzoetan, kasuak hasi direnean, orduan hasi dira, esaten, koño, hau serio da, ez? Baina bendik, zakit, ni erosketak eta danak egiten ditut alde arabiarrean, eta ez dago inolako distantziarik, ez dago maskariarik, batzuk bai. Ez dira respetatzen distantziak eta olako gauza, gutxineko gauzak ez dira respetatzen hor. Alde hortan bentsat ez, eta zakit, gauza bada gobernuak bai ematen duela seriotasun aurpegi bat, eta zakit ez, Israeletik hemendik kanpo ematen dudan oso marziala dan oso uniformea, baina gero barrutik gauzak ez dira horrela, ez? Ez dira horrela. Esate baterako ondo egintzuten edo nire ustez herrialdea azkar itxizuten, hau da, aeroportuak eta bidaiak moztu zituzten, baina esate baterako ultra-ortodoxoak zuen izan duten gestioa oso txarra izan da, eta horregatik, ba, orain sekulako arazo dute. Eta osasun sistemari dagokionez, eberaz, bueno, ia daneko, bueno, ez dakit birrin duta, edo, bueno, ez zegoen oso ondo zaindua, ia esan nola da, osasun sistemak nola erantzun du guztioni? Erantzun dio. Sistema, bueno, hemen baita, beti bezala, hemen ez dago sistema bat, hemen sistema diferente daude. Sistema oso amerikarra da, ez da, sistema, bueno, ordaindu egin behar dana. Eta, baina, bueno, badago aseguru global bat, danuntzat, oso merkea dana. Eta, bueno, hemen bizitzeko, ezinbestekoa da olako egunero ordaintzen da euro bat, euro eta hogei olako zehuzer, eta zaude, behintzat, aseguratuta zaude, ospitale juteko, edo ambulategira joateko, ez? Hori universala da, esango nuke. Alde hortatik ondo dago, eta sanidade aldetik Israelen ez dago arazorik. Arazo haundiena dago,
dudarik gabe, ba, arresiaren beste aldean, ez? Zizordanean, bai, ez, ba, ba, zerbitzuak ez dira horrela. Aginte palestinarra Zizordanean, muturreko neurriak hartu ditu, hasieratik gainera, oso kasu gutxi daude, ez dakite, bi lagun hil dira orain arte Zizordanean, eta izakit irurion kutsatuta. Bai, atzo egon begirazuk Facebookeko bostu W-bikoitza zabutzen nuen mapa bat, egunez eguneko kutsatuekin osan, eta begiratzen hori nintzen, eta hola da, bai, kutsatuen mapa oizuk esan dituzun datu horiek dira. Palestina da, honek, bai. Bueno, beste konparatuz mundu arabiarrean, ba, eredutzat hartuko nuke ez, modeloa oso ondo egin dute lan, bai, bai Zizordanean eta baita Hamasek ere Gazan, hamazazpi lagun uste dut daudela kutsatuta, Gaza itxita dago, Rafajeko pasua ireki zuten pasadan astean, ez da inorri loain arte, bueno, kontuan hartuta zenolako baliabide dituzte eta zenolako egoeran bizi diren, ba, esango nuke erantzuna, erantzun ona izan dela, ez? Israelen, ba, baliabide guztia daude, beraz, gauza diferentea da, ezin da alderatu, ez? Bai, arresiaren alde batean eta bestean egoerak diferentea dira, baina palestinarrak oraingo honetan, beretzat, lan ona egin dute. Eta mugei dagokionez, gaizki ulertu ez baldin badet, badaude horrelako gaueko etxeratze agindu moduko batzu toke de queda deitzen zaio horietako bat ere badaude. Bueno, egon dira Israelen, egon dira bakarrik bueno, hemen izan da juduen Paskua izan da, gure kristauen aste santuarekin batera. Orduan bai, ez? Ba festa handia daudeneaz, ba pixkat bilera familiarrak nolabait saiesteko, edolako mugimendu ondirik ez egoteko, bai, ontzen etxeratzeko agindua, eta ustut baita horrein Ramadanean sartuko da indarrean, baina Jerusalem. Atzo hasi zen, Ramadana gainera. Ramadana atzo hasi zen ofizio. Eta mezkitak eta irekia daude mezkitak eta guzti hori nola. Ez, mezkitak danak itxita daude. Itxita daude. Bai, bai, hemen dauden arauak zorrotzak dira alde hortatik, eta oso, zekite, oso berezia izan da, niretzat ikustea Iobi santua, esate baterako itxita, aste santuan, edo Al-Aqsa ere itxita dago, baina, bueno, Meka eta Medina ere itxita daude. Zumanetzat ilutoki sakratuenak itxita daudenez, ba, normala da baita Al-Aqsa itxita ikustea, ez? Eta oso gauza berezia gertatu da Ramadan honetan, lehenengo aldiz aldatu dute baita otoitzerako egiten duten deia, ez? Normalean, muezinek beti eskatzen dio fededunari mesedez meskitara joateko, eta arrengo honetan aldatu egin dute, eta eskatzen duten mesedez etxean egoteko. Hori niretzat izan da, zekit, bueno, ointxe hain ez bakarrik ze sensazioa sortzea ni etxetik entzuten dute egunero bostaldiz, eta hori, ia, horrenbeste urte hori entzuten, eta hori aldatu dutela ikustea, ez? Mezua, esaten mezua, aldatu dutela mezua. Mezua, bai, testu aldatu dute, ez? Testua. Testu aldatu dute, eta hori eskaten dute mesedez etxean egoteko, ez, bostaldiz. Eta a ber, respetatzen da, eta ber ondo joaten den asuntua, ez? Ez dakit, esan duzun bezala, toki honetan, ba, inoiz ez dakizu, zer gertatuko den, zer torriko den. Baina momentuz zenbakiak ez dira hortain txarrak, ez bereziki ba, Espainiako zenbakien ikusita. Hemen galdetzen digute, Mikel, erlijioek eskuartu dute pandemiaren inguruan, zer diote? Hombre, beti, ez, erlijioa denetan nun ez dut sartzen eskua erlijioa, ez? Uste mai duzu, denetan sartzen da. Kasu honetan, bai, ez, judu ortodoxen zen eredua garbia da. Ez, rabinoek ez dituzte arauak onartu, eta, klar, komunidade horretan, ez dago telebistarik, ez dago internetik, ez dago telefonorik, jendeak errabino erreparatzen diete bakarrik. Beraz, jendea etzuen informaziorik. Horko ultraortodoxo hauek ez egiten zertzen koronavirusa, edo zertzen, ez dakite, ez dute idearik, ez? Orduan, bai, ez, kasu horretan, sekulako eragina izan du. Baina, klar, hemen interes politiko asko daude baita erlijiotik aparte, ba, ultraortodoxen bi alderdi nagusiak parlamentuan daudelako, eta Netanyahuk behar dituelako gobernu osatzeko, ez? Beraz, komunidade hori horrekin ezin da ezer egin, ez? Horregatik erantzuna oso berandu heldu da, eta kaltegarria izan da, Israel osoan entzat. Gero bestaldetik, ba, hemen bertan, agite, esena ete, politiko musulmanen, palestinarren, eta buru erlijiosoen artean koordinazioa erabatekoa izan da, kasunetan, eta nik ez dute deskoordinaziorik ikusi ez Zizordanean, ez Gazan, ez, Hamasek oso serio hartu du baita
virusaren arazoa. Baina, bueno, beste herrialdetan ikusi dugu, zer gertatzen ari den gaur bertan Indonesian edo Pakistanen, ez? Muturreko imanek arauak apurtu dituzte, esan dute ba, ramana bete behar dela bai edo bai, meskitak bete behar dela bai edo bai, eta une honetan meskitak beteta daude. Eta hori, hori noski kezkagarria da. Nazioarteko informazio erra dagokionez, bueno, bost W-koitza kazetaritza plataformaren talde sortzaileetako eta kidetako batzea. Ez dakit nola aldatu duen, zer nolako esperientzia izan da, lenguan adibidez, ikusi nuen egintzen nuela Facebook edo YouTube bitartez, bueno, solasaldi moduko bat, jendearekin eta bar. Teknologia berriek nola aldatu dute pixkazure lan egiteko modua? Asko, asko, ez? Asko, lehen, jo, akoratzen naiz, ze fakturak izaten dituen, ze telefono fakturak izaten dituen lehen, horrein da, bereziki, ekialde urbian imoitzen ezen tokien, Facebook da erren, ez? Da, Facebook bitartez, ni orain txe bertan, ez? Aki nahet Indonesian nola dan ramadana, eta ezke zuzenean jasotzen ditut irudiak, beti aurkitzen duzu kazetarien bat, edo kazetari, edo lagunen baten, lagun bat, laguna edo lengusua, beti dago baten bat, ez? Prest, eta iguala idea Facebook Live bat egiten, bestea, eta da, ez dakit, oso, guztiz aldatu da, ez? Askozez, bai, gertutasuna irabazi dugu, baina beste aldetik ere, ba, ez da nire kasua, baina beste aldetik ere horrek esan edu, bagian, ba, gure figura, ez, korresponsalen figura ere, ba, nola bai, balioa galdu duela, ez, orain jatan adako zure txetik, ba, zergatik Jerusalemen ez, eta Jerusalemdik bai, eta ez Donostitik, ez, ba, horre ere arriskua hortxe dago, ez. Ez dakit, niretzat, sare sozialak eta horrelako erramenta berriak erabili egin behar dira, eta jakin behar duzu hori bai nola erabili, ez? Baina alde hortatik nire lanerako ni bintzet asko erabiltzen ditut, eta asko errazten digute bai informazioa jasotzeko eta baita gure informazioa zabaltzeko, ez? Hori ere niretzat urrats importantea izan da. Kazetari bezala, ba, zure perfil bat sortzea, zure komunikabideak hor daude, baina zure zera pertsona bat, zera kazetari bat, eta eta daukazu baita zure hori, ba, zure lana, zure kezkak, zure iritziak, zure gauzak, ez, eta hortarako ere, ba, oso, ezakit, nire laneako oso garrantzitsua izan da. Teknologia berriak aipatzen ditugu eta profilak aipatu dituzu, bueno, Twitterrak nahiko aktiboa zea. Zure txio, azken egunetako txio konkretu batzuk aipatu nahi nizkizuke, lehenik eta behin, bueno, Ni Twitter hartzen dut, egunkari bezala, edo irratia, edo telebista bezala. Ni egunero bi ordu, hiru ordu, beti Twitterren, baina lan bezala. Beti. Osa, zure rutina barruan dago tresna hori, erabili, eta hori da, kazetaritza barruan. Claro, orain arte, nire prentxe irakurketa, ba, izate zen, ba, webeti webera, ez? Ezagit, ba, bertako komunikabideak, egunkariak, eta ba, orain, da, Twitterko kontuak dira, ez? Ba, ze perfilak, hau, pertsona, hau, pertsona, hau, kazetari hau, iranen, kazetari hau, ba, dan aldatu da. Txio batzuk aibatu nahi nizkizuke, pixkatu guztiak gaur ere jarri dezula, berriz ere egitzen zuela IKEA, Israelen, baina eta Yahooren epaiketa ez da hilabete barru arte gertatuko. Bai, horrelako gauzak, ez dakit baina ni, Espainiak komunikabietan irakurri eta horrelako zalapa eta ez ume txikiekin, ez badutela aukera kale ertetzeko supermerkatu ari bateko, baina ez jolasteko, eta hemen ere gauza bera dago, ez, IKEA ireki dute sekulako hilerak ikusi ditugu jendea hortxe zain, eta epaiketa ezin da egin, balarri aldi egoeran godelako, hori, a ber, nola, ez dakit hori nola, nik ez dut zelertzen, ez, horrelako egin, eta bereziki, ez dakit, IKEA baten ez dakit zen baien debilduko da, baina, dozenaka, egunka seguro. Eta paiketa. Gaina beharrezkoa, teorian beharrezkoa diren gauzak erostea igoaztela, bueno, hori ere. Claro, bueno, ondo irutzen zait, a ber, osasun ministerioak esaten baldin badu posible dela irekitzea, ireki eta joan lasai eta erosi nahi duzuna, nahi duzuna albondigak, baina hemen bentsan, baina aurrena ere bai, holako erabakia daudenean, joa, ez dakit ez dut oso parekatua ikusten, ez? Baina ez dakit zen. Beste txio bat. Justiziarena, hemen lehenengo urratxa izan zen justiziarena. Lehenengo urratxa, lehenengo... Hori izan zen lehenengoa, justiziarena. Larri aldea goera ezare zutenean, lehenengo urratxa izan zen, epaiketak moztea, eta kasualiade asto horretan, hasin bat zuten, ba, netan jauren epaiketarekin. Netan jaurena. Atzeratu da, eta... Beste txio bat. Lehen ministro bezala joango da. Bai, noski.
konfinamendu arintzeko onartutako neurrien artean, Israelek baimena ematen du orain lan elkarrizketara joateko eta ezkontzak aire zabalean egiteko 19 lagunekin. Beste bat. Ba, 19, atzo dizun ezkontza bat. Eta zergatik ez da 19, eta ez hori edo 18 edo... Ba, seguro ez da... bai, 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 seguro ez dakit... zeo zer, bueno, edo... testamentu zaharren azaltzen den zeo zer izango da, zenbakiak ez dira kasualidade bat, ez? Zeo zer, arrazoien bat egongo da, edo boda bat egiteko judaismoan behar direlako horren beste lagun, hor egongo da arrazoien bat, ez? Dakit ez dut gehiagik sakondu, baina bai, ez? Kurioso izan zen eretzat hori ikustea, ez? Ez dakit zer, arrazoia ez dakit, baina galdetuko da. Bai, nahiko bitxi iruditu zait. Leheno aipatu dugu bost WV bikoitza plataforma edo, bueno, proiektua irakurri nizun, bueno, azken aldian egia da, netesente zabaldu dala, ba, bueno, jendearen lanak eta zabaltzea streaming bidez doainik ikusiet, adibidez, Damasko gerran isiltasuna eta hainbat dokumental ikusgai egongo diala sarean, ez da? Bai, bai, bueno, arein arte hiru dokumental egin ditugu eta irekita daude sarean ikusteko beste mundu bada, niretzat beste liga bada, ez? Dokumentalena eta audiovisualen mundua, ez? Beste mundu bat. Berria izan da niretzat, esperientzia politia, baina baita ez dakit asko, oraindik asko falta zaigu, ez? Bide horri eusteko eta nolabait ba produktu serio bat izateko baita audiovisualean, ez? Baina, bueno, hortzen daude, ja, hasi gara, lehen iruran akor daude, irekita daude jendea ikusteko, eta, bueno, egingo ditugu, gehiago, seguro, etorreko dira. Eta kazetaritzari dagokionez, oroar ja ikuspegi zabalago batetik, aurrekoan, bueno, itzen genuen Xabier Madaria eta nire Irazabalerekin ere, eta, bueno, parantzatzen zuten, ez dakit, une historikoa ote den, historikoa, komilatartean, kazetaritzaren, eta bizitzen ari garen, ba, garai haueko, historikoak ote dian edo, ez dakit, ze ikuspuntu, oso iruditzen zaizun zuri. Bueno, kazetarien zat, eta gure aurren zat, eta gure ikitonaren zat, ez hau historikoa da, horrelakorik ez dugu ikusi. Askotan, kazetariok beti etxera jotzen dugu, ez? Arazoak edo krisia beti gurea da, momentu historia ere bakarri gurea dira, baina hau da une historikoa garrantzat, ez? Galdi konpainaren zat, tabernarien zat, eta orokorra, ez hau horrelakorik ikusi. Eta baino bai, ez, ikusi da, ezakitzen bat aldiz esaten genuen esatuteko telebista maituta zegoela. Ja, jendeak ez da telebista ikusten, jendeak ez du, eta rain dena gaude hortxe informatiborago, anteko prest, irratiarekin gauza bera. Irratiarekin bera, bai. Irratia maitu dala edo maitu da papela, ja. Eta horrein gontan ere, ba, gauzak aldatuko dira, kazetaritzen gauzak aldatuko dira, segurazki beste krisi sekulakoa etorreko zego, baino. Bai, gerokoa, bai. Ja, deika, ez. Baina, bueno, beste batzuk etorreko dira, beste lan modelok sortuko dira, eta ez aurrera egin behar da, ez? Baina, jodari gabe, un historikoa da, danotzat, ez nuen, zeinek espero zuen horrelakorik, ez? Bai, bai, horrein dela iruila bete, bai, bai. Neka utxik ikustea Ramadanen, ez que hori, ezakit, hori hain ez pixkat historian begiratzen noizta, eta bertan ere, bertako jendek, hauek sekulakoak ikusi dituzte, bertako biztanleak sekulakoak ikusi dituzte azken urtauetan, bizakin ere, edadu, oza, pixkete aureak eta gutxenez hiru gerratan egon dira. Eta, klaro, inoiz dut horrelakorik ikusi, atzo honi freitz hemen kristauen denda batean egiten ditut, eta horko Nadin jaunak, ja, ezakit, laro behita, ezakit zenbat, berak esate zidan, ez, ezke, ezke gu, 67-eko gerran, edo 48-on, beste, gu, beti, gure supermerkatuak dituzte hauek, ez, alde arabiarreak, eta beti egon dira irekita, beti egon da lana, eta ikusi horrein, ezke horrein zer, horrein, itxita daude ez dago jenderi, keska beti bedurrarekin, maskaria jantzita zer da, hau, ez, hau da. Zenbat urte gara metzatutzuko hor, bizitzen? Bizitzen bost urte. Bost urte. Bizitzen familia. Ezan egin bat duzun. Mezu horren aldaketa, ez azkenan gauza txiki horietan aldaketa daude, eta igual, gertatzen dianen arte ez konturatzen, ez? Ba, mezu horrena, eta... Bueno, eta zure itxialdiri ari dagokionez, o konfinamendua, ikusiak badaudela bizpeiru galdera, ondo irutzen bazaizu, bukaeran esango izkizu, eta ber, men jendea galdetu duta, bueno, lanaz gain,
Ez dakit, denbora libre daukazu, nola pasatzen duzu konfinamendua, ondo dara mazun edo ez? A ver, liburu hau, ikusi, konfinamendua hasi zanien, esan nun, ba, Selma Lagerlofen Jerusalem nahi nuen irakurri aspalditik, eta esan nun, ba, hain, konfinamendua hemen irakurri barret, ikusi. 218. Hendik erdi ez dut irakurri. No time. Itartian jarriko duzu Franco batiato ez, atzetik, eta... Irakurtzeko maian, baina, bo sei liburu ezin, ez ez dauka denborarik, ez dauka denborarik, ez dakit, gero seriak ikusteko, seriek eta telenovela, pelikulak, A ver, einet kompromisu bat esate baterako aurrekin, ba, pelikulak, nere garaiko pelikulak jartzeko, ez da, Indiana Jones ari gara ikusten, pum, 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 txintxo, txintxo, gero, Star Wars, pum, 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 The Lord of the Rings, pum, pum, eta holako gauzak pixkat base bat izateko hauek ere, ez, baina hori da, igual, nere, zekite izan duan denbora libre bakarrenetakoa, baina bestela, lan gehiagi, eta gainera, ez dakite, ez dute inspirazioa aurkitzen, honetan. Bai, ipatzen zenun, ez? Facebookeko elkarrizketa. Bai, bakatu. Ezin dut idatzi, ezin dut idatzi. Ezin dut. Facebookeko elkarrizketa horretan galdetzen zuten, ez ea urrengo liburua noizko, eta esaten zenun blokeatuta zaudela, ez? Iaia telegramak idazen dituzula. Bai, bai, Twitter, eta ezin dut idatzi. Eta da pena bat, eta editorea dago zutan. Ez que ezin dut, ezin dut, ezin dut. Mundu biribila zer bilakatu da, baten karratu da? Bai, ez. Bai, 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 mundu kuadratu bat zehar, eta zen horako aldea dago, etxe hona baldin badukazu argiarekin, da balkoi honekin, edo baldin bazode, ba, zulo batean bizitzen, zen horako aldea. Kasu honetan, ba, suerte dugu, eta etxea, ba, bueno, meintzat argia dugu hemen, ez? Gu hemen eguzkia ezagutu dugu. Eta hori handia izan da, ez? Benetan, argitasuna izatea etxean oso importantea izan da. Bueno, amaitzen juteko, hemen jaurti dizkiguten galdera batzuk, bueno, lehenik eta behin zure zuzenekoak edo zipek arratsaldetan egiten dituz zuzenekoak oso gomendagarriak. Aritxolo galdetzen dut, ze gomendio emango zenioke kazetaritza ikasten ari den gazte bati? Nire gomendioa, hori, master edo olako gauzak master batean edo diru gastatu beharrean, ba, diru hartu eta nazioarteko kazetaritza gustatzen bazaizu edo gatazka kazetaritza diru hori hartu eta gazera etorri. Gazan egon bizitzen, toki merkeda, eusun interesgarria, hor sekulako dinamikak ikusten dira, asko ikasten da, arabiarra ere ikasteko aukera dago, baina, bueno, behitzat, beti nire gomendio izaten da, inbertsioak bertan egitea, ez? Eki alde urbila gustatzen batzu, eki alde urbilan, Rusia gustatzen balde batzu, Moskura, edo ez dakit, China gustatzen batzu, China, ez? Ni beti hau izan dut buruan, eta horregatik nago hemen, baina, behitzat, gustatzen zaiona, gustatzen zaion kazetaritza probatzeko, ez hori da nire gomendioa. Kirola gustatzen bat zaioa kirola edo ekonomia edo nik zer dakipa. Baina gustatzen zaizuna egiten baduzu askozez zaizura errendimendua askozez altuago izaten da, ez? Osondo, hotxe gomendioa. Beste galdera bat, zein da Netanyahua inbestetan aukeratzeko arrazoia, zeintzuk dira bere politikak ustelkeria kasuak baino pixu gehiago izateko? Bueno, bibikin, hemen esaten den bezala, ez? Takit, ez dolako politikari di oso karismatikoak dira, oso populistak, eta bere kasuan, ba, beti dake hor segurtasuna, ez? Hemen, beitahon, hemen Israelen ez dena beitahon, segurtasuna, hor dut, beti horrekin jolasten du, oso ondo jolasten du, beldurrarekin, eta, bueno, horrein Trumpekin ikusten dugun bezala, ez? Gutxi gara gara, zo diskurso populista da, eta hemen, ba, sekulako indarra izan du, ez? Asierati, eta beti, ba, hori, oso xenofoboa, arabiarren aurkakoa, eta, bueno, jendeak hoxe buskatzen du, ez? Zoritxarrez, baina ez bakarrek Israelen, hori, mundu oso antzeari ikusi dugu. Bai, mundu oso. Espainian adazkenen gautu eskundetan, ba, gauza. Bai, bai. Erratu da, eskerrak, Espainian ez dagoen momentuz Netanyahu bezalako figura bat, benetan oso politikari puska dalako, ez da, tipo bat, sekulako karismarekin eta sekulako indar politikoarekin, ez da. Animal politiko bat, ekialde hurbilan dagoen horietako bat, eta hemen bizitzeko, benetan, hemen politikari bezala aurrera egiteko, eta jau bezalakoa izan behar da, bestela, ikusi dugu gantzekin zer gertatu da, beste politikariak izaten dira, hori, ba, joten dira pasatzen ez bat, beste bat, baina netan jau bai ja historian sartu da, ez.
Ultraortodoxoen argumentua konfinamendua ez betetzeko zein da, zientziaren kontra doaz? Jo, aldera, na, ez dakit ez dira galdetu. Baina, zabek normalen arago betetze dituzte, rabinoak esaten du etxean gelditu eta etxean geldituko dira. Eta orain guntan, rabinoak ez dute horrelakorik esan, ez dira galditu. Ez dute beste arrozanamendu logikoren bat egon modela atzetik. Errabino, ez dakit, importenten atoko batek, Kanievskik esaten zuen, askoz ez arrisku handiagoa zegoela eskolak isten koronavirusarekin baino. Orduan, bueno, merezi zuela, ez, arrisku hori, ez. Azkenean, azatzea askoz ez importanteagoa delako. Bueno, nolabait beti... ez dago zientifikorik ni pa dios, ez erraz. Eta azkeneko galdera, beira, gaina gupiskat dihoan lotuta nik ginen izun galdera batekin, zaipatzen zenuen lenguan, elkarrizketa batean sareako zora bilgarria direla, beti ere, baldin badakizu, nori jarraitu, ez? Ordu, hemen galdetzen dute, jarraitzeko gatazka kazetarien izen gomendagarriak? Izenak? Hori, gauza bada, hori, Venezuela, beste gauza bada, jo, ez que Afrika, etxekoak dauzkagu, ez, oso gertu, bai, ane Irazabalenan kontua, hortxe dago, hori etxetik hasita, baina gero, refusiatuen informazioa jasotzeko, zetan aterako, baina gero, ez dakit, ekialde urbileko informaziori buruz, Espainia maian, bagar dago, Javier Espinosa bat, el mundoko korresponsala dana, benetan merezi duela jarraitzea, edo, bueno, beste izen historiko batzu, Ramon Loren izena, zetan aterako, ez dakit, izenak badaude, ez? Eta asuntu da hori, pixket jun behar da, tak, aurkitzen, ez? Bai, gatazkaren da, bera, eta... Bai, gatazka, segun ze gustatzen ez zuz, ez ona gustatzen ez zuen diferentea, ez dakit, egun Amerikari buruz eta batrako ez dut idearik, ez dut ezer kontrolatzen. Baina bertakoa, bori, eta gero izen, gero, oso importantea baita, bertako kazetariak ezagutzea, ez? Bai, ez dakit, Israelen, Palestinan, Iranen, Sirian, horri zen batzuk badaude eta oso, ez dakit, niretzat oso garrantzitsua izan da, ez, olako jendea ezagutzea eta jarraitzea asko ikasten duzulako. Asko eta benetan gaiak menperatzen dituztelako, ez. Gu askotan paralelista batzu gara, ez, benten gara hemendik garea, baina hor daude eta beste... Gara, ez da, habitual. Xabi aldekoa, inozuntem, eh? Bueno, bai, aldekoa beti ez, baina aldekoa gaina oso irazilona da. Nei kostatzen eta aldekoaren Twitterrak irakurtzea beti dake ez txispa hori ez, oso irazilona da dako, eta gero liburutan basatzen da ez, hor demostratzen du. Formatoa importante da, azkenean importante da bai Twitter batean edo liburu batean zintxotasun azaltzea eta ezakit kredibilidade hori izateko behar duzu lan egin, ez? Bai Twitter batean edo novela bat edo liburu batean, baina ondo idaztea oso zaila da, eta aldekoak oso ondo idazten duk. Bigomendio ere luzatu dizkizute, telesailak aipatu dituzu, igual ez duzen borarik izango, Indiana Jones eta Star Warsekin jarraitzen badezu hor nun bai. Kalifat, Netflixen eta Unorthodox, biak Netflixen dauzkazula bitera. Kalifat ez dut ikusi. Kalifat ez dut ikusi, eta Unorthodox, bai, ikusi dut. Eta zikulako kritikak irakurri ditut, baina ez dut, ez zaitu horren besterako eroditu. Bai, ados nago, nik ere ikusi dut ez nago. Oso makiatuta ikusten dut mundu hori oso beltza da, oso beltza da. Boa, nien mengu hemen inguratuta gaude, eta benetan gustatuko leitzaileak ere, manea torri eta hemen egin pelikula bat behar dan bezala, baina hemen ez da zer egiten, ez. Goxatu bezala egin dute ez, edo ez tekit, azukre gehi jarri diote ez? Bai, ni sensazio batekin ez ditu nahez, mundu hori oso iluna da, ez azkenean sekten mundu horrela da, eta hau sekta besterik ez da, ez? Eta hori, gertatzen dana, hori, sekta judua dela eta inorez dela sartzen, ez? Sekta honekin eta onartuta dagoela, eta bueno, gobernuan dago, ben? Baina, bueno, azkenean, ez dakit, emakumeek jasotzen duten egoe, bizituten egoera, aurrak, edo, hori, hori ezin da, niretzat onarte zine da, ez? Eta... Beldurgarria. Onartuta dago, eta olako pelikulak ikusten dira, eta jendea esat, no, ze kurioso, eta ze erropa, ze jantziak, baina zer da horren atxetik, ez? Augustia amaitzen denean, egin nahi bezule lehenko gauza, oze
Zer gustatu kolizien zuke ba, egitea. Beasaina, beasaina joan lasai, eta... Kau, ze, txekoa, familia, eta, karo. Eta makine joan lasai, hotza urtera buelta bat ematera joan aitakin, holako gauza simpleak, ez ditut, ez ekit munduari ez diot buelta bat emango, gizu zenean joan gona izetxean, dantxe gona iz lasai, azpeitin baita familiarekin, alagunekin, eta hori izango da, ez gauza simpleenak, dia importantenak, eta benetan faltan botatzen ditugunak, ez? Bai, hortaz kontu bat zenei, handik ustez, garaio. Ez da simplenak, ez du beharria, ez dakit, orain arte beti oporrak etortzen zirenean jende, bai. Zuten nien jende, me voy a Vietnam, me voy a Malasia, ba, ni ez, ni, lasai, lasai. Lasainia eta lasai, lasai. Oso ondo, Mikel, ba, mila esker plazera beti zuen zutea, jarraitzen no? Daritugu aspalditik eta zorionak egiten dezuna lagatik, eta eskerrik asko bintzat guri tartetxo eskintzagatik, zaindu, esarkada bat, zain duzu eta ingurukoak batez ere, etxeko guztiak eta animo eta zorionak berriz ere, naiz nekatuko esateaz. Bueno, no segi. Besarka bat. Agur, agur.